ongi etorri Txirrinduaria websaiora, aste berri bat, eta urteko lehenengo elkarrizketa bikoitza dugu Caja Seguros RGA eta Caja Alea taldeetako zuzendariekin. Ia Saritz Bauez Caja Alea taldean genuen, aurten bere jatorrezko taldera itzuli da, eta bere tokia Eneko Iparragirre, azki ezaguna dugula gure kanalean etorri zaigu, eta Caja Seguros RGA eta Caja Alearen egitura osoaren inguruko solasean ibiltzeko gonbidatu aproposenak iruditzen zitzaizkigun, ze alde batetik Aritz Caja Seguros RGA taldea bikainari da, baina zuk ondo ezagutzen duzu atzetik handa lan guztia zuek dazkazuen aurten emaitzak lortzeko, ez? Bai, azken bi urtetan talde hori eramatena ditu naiz, eta aurten releboa eman diot Eneko hori, eta bai, azkenen guretzako lehenengo taldeantzat oso garrantzitsua da gazteen taldea, batez ere gazteak formatu, gazteak lehen taldera igo, eta azkenen ikusten da urten bertan ere Jan Castellon bera, maila txukunan da biela ikuste dezakegu, eta hori lehenengo gazteen taldeagatik da, eta hori eskertzeko da. Nolako izan da releboa, Eneko? Relebo ona. Lan asko, egia esan, oso ilusionantia, Aritzek esan duen bezala oso talde garrantzitsua da azkenean profesional mailan denontzako helburua den maila hortan funtzionatu ahal izateko eta oinarriak sendotzeko eta baliabidez betetako taldea denez, ilusioz beteta bai. Zuen lehenengo esperientzia da afizionatu talde bat zuzentzen, o talde bat zuzentzen orokorrean, eta handienetik hasi zara? Bai, hola tokatu da ez, egia kategorian azkeneko 5 urtetan federazioakin lanian egonda, gauza asko oso ohikoak ziela edo ezagun itula, baina talde barneko funtzionamendua ez, eta erronka handiena hori da ez, diferentzia oso handia eta aldaketa notatzen da. Aritzek aipatu du Jan Castellon bezalako txirrinduariak, azkenan hori da helburua, Jan Castellona agian Aritz pixka sorpresa da, derrepete batean 1 puntu lortu dituelako, baina joera hori hor dago. Bai, gaur egun ikusten dugu, txirrindularitzan fitxaketak oso goiztiarrak izaten nahi diela, eta zenbat eta gazteagok izan, neurri batean interes gehiago pizten dutela, baina horrek ez du esan nahi txirrindulari sendoak edo denboraldi luzetan zehar behaien sendotasuna demostratu dutenak atzean gelditzen dienik. Aritz, Caja Aletik etorritako txirrinduari guztiekin, urteetan zehar une hori olikatzen du garapen taldeak profesional taldea eta baita ere kanpotik fitxatutakoekin, taldea egia esan bikain dago. Bai, urte hasiera pixkat gogorra eta zaila izan zen guretzat, azkenen txirrindulari garrantzitsu gehienak gaixo eki genitun, gaixo edo erorketekin, eta lehenengo batez ere 2 hilabeteko oso gogorra izan zen, ze bagenekin emaitzak ateratzeko gaitasuna genula, miotzien iristen emaitzak. Gero ja dena normaltasunera itzuli zenan, emaitzak hasi ziren pixkanaka etortzen, eta horrek eman zigun lasaitasuna. Egia da, 3 zuzendarik, lasai ginen, komila artean, lasai ginen, genegulako, gaixotasun eta erorketen arazoak ziren, baina, badakizu, beti goiko hori asko zute ulertzen, eta pixka eta hasieran izan zela gogorra eta presio hori jasatea, baina, gero ja behin normaltasunera iztean, zingerak ejatu dara magun urtearekin, egia da garaipen aldetik igual ez daukagula lehen urteko garaipenak, baina puntu aldetik ematen dugula gaur egun garrantzitsua diela puntuak, lehen urte baina puntu gehiago dauzkagu oraintxe bertan, eta azkenen garrantzitsua da oso guretzat hori. Presioa gehigarria zen bueltako gonbidapenan afera ezagutu arte, edo lasai zinaten agian zuek ere aldez aurretik badagatzen ekiten zer? Ez, bueltako gonbidapena presioa ez dara etzan, ze azkenen bagenekin ezin genula ezer egin. Gure eskutan zegoen guztia egina zegoen, zer lehen urte oso ona eduki, eta orduan itxoita bakar izan. Orduan ez dara ezin genuen ezer egin, ez genekin ezer, azken momentu arte. Jakin genuen, publiko egintzenan, egun hortan, goizen. Ez genuen lehen oztikan jakin. Eta orduan egia da horrek pixka liberatu zigula guri edo txirrindulari ere, azkenen dena nahi zuten egon, eta beti bada presio gehigarri bat, baina ez zen izan hola klabea. Eta hortek aurrera, kointzituta egun horretan, mutxo erabera
gustatu 2 egunetara Indurain sari nagusia izan zen, eta hor bai, taldeak beste pedalka bat hartu zuen, Indurain sari nagusian kriston emaitzak lortu zen dituzten, gero Euskal Herriko itzulia, eta hortik adona, bai, emaitzak bide lagun dazkazuela. Bai, esan bezala hori, otsaila martxoa izan dira guretzako oso gogorrak, esatizuena, azkenen ia talde guztiak, dena ez desategatikan, gripakin eduki dugu, lehenengo batzuk, gero beste batzuk, orduan, ez da izan hilabete erresa, baina hori izan dezun bezala, pirilan hasi ginen pixkat buelta ematen, eta azkenen badakizu, emaitzak etortzen denan dena askoz erresago da, eta gaina etxeko lasterketan azten bai emaitzak eta olako emaitzak, beti errezago da gero bidea ondo joatea. Ikusten ari gara, inkluso, Indurain sari nagusia bezala, protein mailako lasterketa, eta hortxe zinaten Molenarrekin, eta gero ere, ezagutu ez, denok ezagutzen genuen, Euskal Herriko egutegian ikusi genuelako, baina Silva bezalako txirrinduariek, puntu egarri bat ematen diotela taldea, punta-puntako txirrinduaria dalako gaur egun. Bai, lehen urtean ja postu egin un Silvarekiko, bai Orluiz eta bai Zepeda joan da taldetik, bagenekin gure gizona izango zela, eta izan zen lesioak eta batez ere gaixotasun edukizun gizonetako bat urte hasieran, orduan horrek zaildu zigun pixkat urte hasiera Silvarekin, baina gero ja osasuntxu egon denen ikusi da izugarrizko txirrindularia dela eta edozen lasterketan ia aurren egoteko gai dela. Silva esan duzu, nola baiteko sustitutu izan dela iaz joan zirenetikan, destakatzen dezunen, segitu handartoz golturrak eta seguro Silvaren atzean ibiliko direla. Bai, hori badakigu gure taldea hola dela, azkenen badakigu zen den gure taldean limitea esan dezagun, eta azken ezin dugu eztare bolturreko talde handien aurka ezer egin, orduan badakigu norbait etortzen eta bere klausula ordaindu ezkero, ez dela gurekin egongo, baina azken ere guretzat ere pozgarria da, boltur mailako talde gure taldean fijatzea txirrindularitan, behien taldea handitzeko, orduan egia da, guretzat objektibo pensatuta ez dela gauzaliko bena Silva joatea taldetik, baina juten bada, azkenen bere gatikan ere postuko gea. Eta Silva juten bada, eneko, zuei dagokiz, pixkat bere tokia tapatuko duen norbait ezitzea eta jauzia bermeakin ematea, ez? Gure taldetik zuzenean Silva ordezkatzea nik uste zinezko izango dela. Naiz eta Silvare, bere bide berdina egin zuen, neurri batean, hortako gaude ez, urtero goiko utxun horiek betetzen, aliketa ondoen betetzen saiatzeko. Castelloko itzulia irabaztetik zatoze, egia da Nafarroko itzulia ez dezuela, onena izan, zein dator Silva, bere tokia hartu beharko balitz ez, baina zein dator hola referente gisa taldean, euskaldun batzuk baditugu interesgarrik. Bai, orokorrian plantian txirrindulari interesgarri asko ditugu, lasterketa batean ez bada bestian bateko besteek destakatzen du, eta azken taldeantzako oso garrantzitsua ere bai, ez? Bai baduela txirrindulari batzuk, perfil gehiokin, goiko taldean egokitzapena azkarragoa izan dezaketenak, baina momentu honetan denboraldi osoan zehar ikusi dugun bezala ez dugu txirrindulari bat pelotoian nagusi dena edo lehiaketa lasterketa guztietan superioridadez irabazteko gai dena. Baina nik uste ez dezuela zuek ez da inorrek, agian Nafarroko itzulean bai finisher guztien gainetik izan zala, baina urte osoa hartuta, ez da inorregon guztiz menderatzaile izan denik, ez? Ez demoraldi osoan zehar, ez hori argi dago, baina bai data garrantzitsuenetan izen batzuk errepikatzen dira eta azkenean horiek dira igual, ez demoraldian zehar, urtengo demoraldian o pelotoian garrantzitsuenak izango diren txirrindulariak, aurrengo urte eta behira profesionaletara salto emateko preste hongo dienak. Gure kasuan beste alternatiba batzuk ditugulaz. Aritz, zuek ze bilatzen dezue, alean, zer eskatzen diezue txirrindulari, ze batzutan agian Euskal Egutegian ikusten ditugu Kajarroalekoak edo inkluso Euskal Fundazioak edo finisherrak erraz irabazten, baina gero zuek beste gehigarri bat berdezu, agian etxeko lasterketa hauetan dependezen lasterketa errazegia da irabaztea, gero zuek ibiltzen zareten mailan ibiltzeko esterra bat eskatu behar zaie, ez? Bai, azkenen garaipena dira eta egia da Euskal Herrian erraixago izan dezagun batzutan nazionalki irabaztea baino dela. Baina, azkenen pixka orokortasuna behitzen dugu, lehen taldean ere ze beharra ditugun, azkenen ze baja ditugun taldeen, ze nolako ziklista behar ditugun,
eta horren arira pixkat nekorekin, o ni ere pixkat nekon gainen nabil ere pues, galdetzen ia astero, jakiteko nola doa zen, eta azkenen ezagutzen gazteak, eta horren area gero erabakitzen dugu urte bukara, baina badakigu izen batzuk badaudela hor, lehenengo taldea igo daitezkenak, baina azkenen pixkat uda pasa arte eta gu jakin arte ere ze bajokiko ditun zenez, ez dara ezin dugu finkatu. Kajarrual Seguros erregean esan dugu, aleatik etorretako jende asko dugula, tartean euskaldun, aleatik etorretako, intxan gaztenean, aipatu dugu, maiatza ikaragarria induela, baina gaude beste txerrendulari batzuk, profesionaletara igaro dianak eta prozesu bat behar dutena, duela 2 urte Arriola bengoa igo zen, Alex Diaz ere iaz igo zen, eta nesta afizionatu mailan onenetarikoak izan, oraindik ere profesionaletan prozesu bat bete behar dute, ez da gana bere bizikoa edo bere alakoa. Ez, janen kasua igual berezia da, ez guk ere ez genuen espero lehen urtean eman duen maila ematea. Lehen lasterketetan eman duen maila on bat, baina normala, lehen urteko izateko, eta baina oraingo azkeneko lasterketan izugarrizko maila eman du, baina ez da normalena bai Julen o bai Alexek ematen duten maila ematea da, eta baina nik uste maila batez ere Alexekin harritu dago ez, urte hasieran ez genekin oso ondo nola razionatu zuen gure egutegira, ez delako ez eskalatzaia, ez janoan hiltzen den, orduan, eta uste baino askoz hobeto akoplatu da taldeari, eta bai lasterkete, eta egia esan oso zoriontsu gaude denak, oso konten gaude berekin, eta errendimendu aldetikan, ez ditu bai lortu janen emaitza, baina errendimendua oso altua eduki du, lehen urteko izateko. Alexek, Julenek, ze prozesu zenbaen bora, nola egiten dute, non egiten dute klik, txerrendulari profesional on bilakatzeko prozesu hortan? Bueno, lehengo inberdutena da behaien tokia bilatu pelotoian, azkenen zenolako txirrindularia dian, azkenen amaterretan ona da leku guztitan, baina profesionetan ez, azkenen sprinterra daude, igotzaia daude, grare daude, orduan pixka behaien lana topatzen dutenena eta zertan dien honak erabakitzen dutenen, eta hori asumitzen duten hor da buruak klik egiten duenean, eta hor da ja behaien benetako maila emango dutenen. Nik uste Juleenek ja edukitula destello politak, egia dago handikan igual pixka gehiago ere posirtzaioa eskatu, baina ere sorteare ez du alde eduki askotan, eta Alexekin uste esan dizutena, uste baino erresago akoplatu da taldeari eta mailari, eta hola jarraitzen badu laiztara iritsiko da emaitzak. Aritz, zen musa idaneko? Ongi, badakit zer da. Txirrindularietaz aparte, teknikaritaz hitzein da. Badakit zer da talde hori eramatea, eta batez ere bere ni azkenen talde barretik nentorren postu horretara, eta erresago zan eretzaz, azkenen nagusiak eta ezagutzen dituen, beha zerotik hasi da, eta pixkat badakit zailago dela. Baina, urte hasiera pixkat kaosa izan da beretzan nik uste, baina guain urte hasiera balitzen. Ja kainan gaudela pixkat hasi dauretzen nola funtzionatzen duten denek, eta nik uste ere emaitzaldetik ez dago kexarik, azkenen esan duen bezala, batzu ez dauzkagu igual txirrindularik dominatu dutenak urte osoa, baina lasterketa guztietan hor daude, orduan nik uste emaitzaldetik ezin gala kexatu, nekon taldeak indako lanakin, eta bere lana azkenenik badak izardan ez dela erresa, azkenen beak ez ditu pedalak ematen, ziklistak ez dute maila ematen, ziklistak ez dute maila ematen, ez da beti bere kulpa, orduan esan ezagun ikuste ongi dela. Eneko, aldaketa bortitza da, ze neutro izatetik arra guztietan orain interes duna, eta hor marroi guztietan sartuta egotea, aldaketa izan duzu. Bai, justo aritzek esatu bezala ez, urte hasieran dinamika hartu arte, jendia ezagutu arte, aurre demoraldian zuk idea bat indezakezu, minogitan gauzak bere ritmo hartzen dutenean eta denia iritsi bertzunean, presioa daunean ez, azkenean olako talde batean ebakigu txerrindularen aldetikan presioa egoteaz gain, gure gainetik daudenak presio asko sartzen dute, eta hortako da ez, talde hau, akigu zer duen, baina aldaketa zentzu hortan, kirolarlotik bino gehiok, kirolarlotik kanpoko aldaketa nabarmenena. Azkeneko galdera egin behar digu, bi gonbidatu betiko galdera, eta galdetzen diogu, danei Euskal Herrian toki asko ezagutzen nahi gara elkarrizketa hauek egiten, baina galdetu nahi zuen lanbidea hau da, kirol zuzendaria izatea, eta lanbide polita da, baina lanbide honek Euskal Herriko egoera ezagututa, ematen zuen aukera etxebizitza bat erosteko zuen herritokian edo zuen inguruan, edo naizta lan duin bat izan ez dago aukerarik. Bueno, azkenen justu biziga udalerri baten bia, batez ere merkea ez dena,
Baina, bueno, bai, nik orain txerosi berri dut etxe bat hemen. Eske, bueno, bedozein beste lan bezala, dirua ematen dizu, baina hori. Azken asko aurreztu behar da, etxe bitzat erosteko, batez ere hemen Euskal Herrin, eta batez ere nik uste Gipuzkoa, Oarso aldea, Donostia aldean, nik uste Bidasoan dauden prezio, estatu mailan aztemaza begira, Euskal Herri mailan beste tokitan, hemen dauden preziok oso handia dira, baina, bueno, azkenen bitu. Alda. Endeko zu furgoneta bentsara, kaso? Hoi da, horrekin hasi nintzen, ez? Bai. Ino, aritzek esan duen bezala, ez? Beste lan guztietan bezala, aurreztu behar da, dirua pilatu behar da, eta pazientziakin hartu ezkeo, eta leku batzutan pazientzi gehiokin, bai, iritsiko da. Eskerrik asko bikote, denboragatik, eskerrik asko zuei kanala ikusteagatik, Laboral Kutxari, Kajarroaleko elkarrizketa ere babesteagatik, eta aurren arte. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Listo. Bai.